ausartu gabe. Eta holan ez da ezer gertatzen, baina orain aldatzeko garaia da. Gure esku dago hau dena buelta ematea. Ezinezkoa bada ere, ta mil aldiz saiatu arren, azkenean bi maitale. Ezinezkoa bada ere, ta mil aldiz saiatu arren, azkenean bi maitale. Amets hautsiak kriston bronka galduta. Hau da bizitza, gure bizitza krudela. Norbait esaten